Bueno, jazta. Hain naiz, dena txukundu, zaiu azteko prestatzen. Bale, hauexek hemen, barazki hauek ere hemen, perretxikuk, osagaiak hemen kremantzako, hemen faltazei beste... Mekatxiz lamar. Zenego saldu hemen platano hau? Ia txirriz bladatu naiz, ia ez, ia gabe, ia hartu muturreko beharra. Ba, gure gaur gonbidatuare, hola ibiltzea. Txirriz baladan, baino arte ederrakin, ez ni bezala ia txorkatia puskatu etela. Jo. Bueno, hemen txenao aritzek ekarri dizkit, ongi irristatzeko, patinatzeko bota hauek, eta egitea esan, aberrik asteten, baino, aritz. Lerro txiki hontan tente mantentzia erresa alda, lerro honetan hola, Entramendu pila bat egin behar dira, bai, ondo mantentzeko, bai. Bueno, aritz maestukin nao, patinatzaile artistikoa da, entrenatzaileare bai guantxe ez da? Orain entrenatzaile, patinatzailea ez, entrenatzaile bakarrikan. Eta guandikan jartze aldituzu? Bai. Bai. Eta belarrondoko behar batzuk hartutako izango, zea zure bai, ez da? Bai, pila bat, asko erori behar da ikasteko. Bai, ez da, eski izotza hor... Gorra dago gaina, ez da? Gorra dago. Lesio ikan eukide zure bai? Gogorrik, lesio gogorrik ez. Baina baten bai. Eta patinatzaileak motorran ibiltzen diana bezalakoa daude? Erodi dianak eta eroriko dianak? Bai. Ez da bat erori dianak. Erortzen dianak, ez da eroriko dianak. Erortzen dianak daude bakarrikan. Zukalden zemuz moldatzez, Ariz. Bueno. Bai, ondo. Ba gaur elkarrekin nioki batzuk ingoitugu, batatakin, ikusiko zuen bereziak, gazta kremaear bat, eta lagungarri perretxiko batzuk, eta aldi berian, ezautuko deu, artistikokin nola biltzen dan honekin. Bueno, lagunak, eta Aritz, esan deun bezala, ingoitugu batata niokiak, gero ingo deu krema bat gaztana, eta perretxiko batzu salteatuta. Hemen ingo deuna da, lehendabiziko eta behin, batata labian sartu. Sartzen dugu 200 graduta, usten dugu ondo erretzen patatak, 50 minutu hola iraungo du, Bigunak egon behar du, xamurra, zeatik ankeno egin behar dugu. Azalak endu, mamina atea, eta mami hori, sardezkakin ondo zanpatu, masatxo bat prestatuko dugu, eta masatxo horrei botako dugu irina, gorringua eta gazta parmesanua raiatuta. Horea prestatuko dugu, horea listo dakaunean, ingoitugu bolatxuak, niokiak prestatu, eta niokia bakizue gero ureta bota, bera juten dia, eta gorak etortzen dianean, egozita daude. Egozita dazkaunean, ingo deuna da, gaztan krema prestatu dauki, bertara botatzeko. Nola ingo deun gaztan krema? Ingo deu, tipulina eta baratzuria txikitu, ondo goxatu, bertara gero ardo zuria botako deu, ardo zuria murrizten danean gazta parmesanua raiatuta botako deu ere bai, eta gero zutatik kanpoia gazta krema gehituko dio, puntxuan jarriko deu, eta ikusiko deu nola daun, birrinduko deu edo ez, puntxuan jarri, xamurra, esan dakua, niokiak bertara bota, eta bukatzeko ere bai ingo dutuna da, perretxikoak. Zatitu, salteatu, baitare intxaur eta mazpaxakin, eta hori ere bai, gehituko dugu gaztara, eta hori gai platerian jarri, perexil pixkat, eta gure plateria inda honga. Ados, zemuz moldatzea zukaldian. Aritzezea? Bai, gutxi gora gara. Gutxi gora gara. Pizkanaka. Venga, a ver, hasiko baiz. Tipulina badidez, hemendik kenduko jok, txortena, sustarra kendu, eta hoi txiki ingoek, bale? Primera. Eta gero hemendik bai, 3 edo 4 ale baratzuri atea, eta hori ere txiki ingo dugu, bale? Eta nik bitartian ingoetena da, batata hauek hartu, talabian sartu, xamurrak ateatzeko gero, bale? Ezer gabe jarriko ditugu, bertan jarri, eta labea. Gio botako jo gatza, eta olitxua, eta behar duen guztia. Venga, hau laxe, eta martxan. Bueno, Aritz, konta igu, guen dela gutxi ontzeate gainea Turinen, ez da? Bai, duela 2 aste egon nintzen, entrenatzaile bezala, nire patinatzaile batekin.
eta ara jun ginen, hori, joku olimpiko unibertsitarietara. Ona, eta ze muskuntzan hori? Bueno, esperientzia bezala oso ondo. Ona. Bai. Eta zezan bihar nizun. Bueno, batzuekin lagunduko izunik. Eta zezan bihar nizun. A ver, nola dia joku olimpiko horiek? Unibertsitarioanak? Osea, zer da, dana gaztetxoz bete eta nola dijo historia? Bai, gehienez, 25 urtera arte juntzaitezke eta unibertsitatean egon behartzea. Vale, bueno, gaur egun 30 jendia eta unibertsitatean, Bai. Batzuk asko iraute hor, Vale. Eta, orduan, juntzeate, eta ze proba indituzue, o nola izan da historia? Ba, normalean patinajean egiten dena da, beti programa motz bat eta programa luze bat, vale? Motza 2 minutu 50-ekoa, eta luzea 4 minutu ingurua. Vale, eta... Osea, hori da, txandaka bakarrikan atera bera, eta bakarrikin behar du bat. Hori da. Ze pentsatzen dut 2 minutuko hori kaineru izango dala, ez da? Bai. Eta hori, ite dezuna da, bueno, salto programatu dago. Vale. Musika jartzen dizute, eta salto eta pirueta egin behar dituzu, eta, bueno, ondana ondo ateratzen baldin bada, bueno, emaitza... puntuazioa hondigu bat, eta pentsatzen dute bai hor, izango dela, igual, sekulako salto artistikoakin, baino varietate gehiago iten badezure, puntuazio altuago izango da, pentsatzen dut, ez da? Beti salto berdin egiten bazu oso ondo, ez du hainbeste puntuatuko, ez da? Saltoa bakoitza bere puntuazioa daka, eta saltoaren arabera, saltoaren zailtasunaren arabera, puntuazio gehiago edo gutxiago lortze duzu, eta gero ondo egiten baldin badezu, puntuazioa hobetu dago, eta gaizki egiten baldin badezu, puntuazio fiskalek ez dizute. Eta nola puntatzen, zuk nahi dituzun saltoak prestatzen dituzu? Edo badaude salto batzuk inbiar dianak, edo nola kudeatzen da hori? Salto batzuk derrigorrezkoak dira, egin behar direnak dira, eta beste batzuk, zu erabakitza dezut. Vale. Zeintu dira, adibidez, derrigorrezkoak? Ze salto egin behar dira bai edo bai esatezu da? Normalean, bai motzean, bai luzean, Axel deitzen dena egin behar da. Axel? Axel, bai. Jendea ezagutzen duen bakarra da. Guk bada patinetian bai eskeitian Axel maniobra bat deitzen zaiola, bai. Hola potentziala, traketan heldu, eta venga, berriro, bera, hori Axel deitzen zaio. Ez dakiz arautzen edo Euskal Herri guztien edo ez dakiz arautzen bakarrik handan, Zer da Axel patinatzailea artistikoan? Axel da aurreraka hasten den salto bakarra. Aurreraka? Normalean salto guztiak atzeraka hasten dira. Zu atzeak azuaz da salto itezu. Bai, hori da. 5 salto daude. Axel, salko. Toe loop, loop, 6 salto. Flip, eta lutz, 6 salto. Vale, banak angungo, Atzeraka hasten direnak 5 dira. Vale. Osa, atzeraka patiatzen duzu, eta salto egite duzu, 5. Vale. Eta bakarra aurreraka hasten zarena, Axel. Vale, osa... Eskerretan hasi, eta eskubian atera. Osa, hanka batekin hasi berezu, eta bestian bukatu. Osa, saltoa ja dan bezelakoa da. Horrelakoa da, eta listo. Ez dago hori aldatzeko horik. Eta gero, bueltako burua, bakoitza, Axel bakoitza, buelta terdia da. Bai. Eta gero bikoitza 2 buelta terdi, hirukoitza 3 buelta terdi, eta laukoitza orain munduan tipo batek egin duena, duela gutxi egin duena, 4 buelta terdi izango litzateke. 4 buelta terdi mareatuta getxiko guan hori ez, ha? Bai, segura. Ez que gaur egune bai holako gauza, nik gehiago ikusten dut ez nogu eta elurretan da ikusten zupo entzutan ateratzen diala guain egan. Iten dut uste, hainbeste txiri huelta, ez dakizula ez da zein duen. Kamara lentan garri behar da. Ez da ikusten zein duen. Ona. Bueno, eta, a ver, beste saltoak. Ze salto gehiago esan dezu daudela? Salkov. Salkov. Nola hori Salkov hori? Salkov, atzerak azten zea. Eskerreko hankantzoaz. Eta filo interiorean egon behartzea. Filo interiorean. Osa, hanka bateko filo interiorean. Bai, patinak kutsilla 2 filo dazka. Bai, kanpokoa. Hori da, barnekoa eta kanpokoa. Vale. Eta orduan hori atzerak azten da, eta ezkerreko hankako filo interiorean. Vale. Jo, gugi guztan zaigu olimpiadak ikusita saltuak eta bestia, baina hortaz ez gara konturatzen, Ikusten du ze salto polita, baina ez dakigu ez da ze filon di joan, ez da ze hankakin azidan askotan, ez da? Bai. Ona. Bueno, ze gehiago, esan dezu, ja 2, 3, ze salto gehiago daude, zein da... Toe loop. Toe loop. Bai, toe loop. Toe loopean punta jarri mar da. Ezkerreko hankarekin punta jarri madezu. Bai. Eta hortikan salto. Vale, osea, atzeak azuaz, ezkerreko hankan punta sartu, eta tapa, da hortu salto. Hori da, bai, hori da. Gero, beste 2 salto gongo litzateke, punta jarrita, baina eskubiko hankan, osea, eskubiko hankako punta jarrita, flip eta lutz, eta aldatzen dena da, batean, filo interiorean zaudela, eta bestean filo exteriorean zaudela. Katxiz, lamar. Eta, orduan filos aldatzen badezu, ja, saltuak ez du balio?
O ez dizu ondo puntuatzen? Gaizki puntuatzen. Gaizki puntuatzen. Claro. Vale. Zu flip egiten bali badezu, eta filoa aldatzen bali badezu, azkenean saltoa bai egin dezu, baina puntuaketan gaizki egina bezala jartze dizute. Flip de bada, o skatean, bai. Hori ezagutzen nuen, bai. Hori bai ezagutzen nuen. Bai. Eta, adibidez, hau guztia, dana entrenatzen dezu eta saio batian hoi guztiak inin berdia, edo igual ez. Ez, adibidez programutzean 3 salto egin berdia, bakarrikan. 3 salto egin berdia, bale. Zuk aukeratzen duzu 6 Axel egin badezu derrigorrez, eta gero esate dizutena da, egin badezu 3 koitz bat, 2 koitzakin, o 3 koitzakin, oza, kombinatuta, 2 salto batera, eta beste 3 koitz bat. Vale. Jope, osea, irunak, ajun behar hemen salto txinpre batekin, ez dezu ezer egiten, ez da? Ez. Baina una desunean patinatzea juten gara eta erakuste dizut. Ikusten den nik nola egiten dezun, da nik amaiketako prestatuko, Igual egun pare bat behar dituzu 3 koitzak egiteko, baina bueno. Ez daki, baina kaskua eta protezioa seguru beharko nitula. Egia esan, gu ikastolakin beti oroitzapen eharra dakau, txikitan beti izan da ez dakit 3. edo 4. mailan zan, beti txuri urdinea bidaia, txuri urdin dago, eta onduan dago izotezko pista bat, eta egia zan oso egun polita izatezan. Egote ginen zai area juteko egun hortan. Gogoratzen naiz behin nera nahi ajuntzala Martin, eta eskua ukalondu atea eta etorri zala handikane bai. Beti oten da baten golpe bat hartzen duna erra, ez da? Bai. Istripua gertatzea. Eske, bakarrikan barroa sartu. Eta batzuk, tente otiare zaila izatea. Sartu da, ikatxizla, bateu moitzen da, hola lurra. Baina helduta, aurrera eta atzera. Jende asko horrela biltzen da. Bai, ez da? Ondo. Bueno, hemen inbiardekena, esan dizu bat txikitzeko. Oida, hartzen deko horrela, eta horra juteaiz. Aurren alde batea, gero bestea, txikitzen juteaiz dena, bale? Venga, ire kontu. Bueno, eta guain entrenatzaile egisa ibiltzen zea, baina zu palmaresare badakazu, ez da? Ibilitakoa zea bertan, eta gaina bikoteka gehien bat, ez da? Hori da. Ni 20 urtekin bikoteka hasi nintzen, jakara ju nintzen, jakara mugitu nintzen, ze Donostin etzen egiten. Gero jakatik Poloniara ju nintzen, bizitzera, eta bai, Poloniatik Italian egon nintzen, azkeneko 3 urteak. Eta, bueno, Europako txapelketan egon nintzen, munduko txapelketan bi aldiz egon naiz. Eta, bueno, horrela emaitzariko berena izan zen, 7. gaiagatu ginen. Europako txapelketan 7. Bai. Ama. Espainia mailan bai, Espainia mailan... 6 aldiz txapeldunak izan ginen, Espainiako txapeldunak izan nintzen. Hombre, Europan aurrenko 10etan emiltzeko, Espainian honena izan bidarrez bai, ez da? Zertan ikusten dut, geota gero gorago, geota izotz gehiago, geota maila hundiagoa dago, ez da? Hori da, bai. Atzerrian, batez ere, badidez, Italian o Errusian, pista pila bat dazkate. Gu baino pista asko gehiago dazkate, orduan. Eta kulturalkire bai, askoz gehiago biltzen dira txikitatik, ez da? Bai, Espainia, Gipuzkoan pista bakarra, dakagun pista bakarra, Anoetakoa da. Eta Euskadin, Gasteizen, Donostin, eta listo. Eta listo, ez dago gehiago. Bai, oso gutxi daude. Eta nola altera zinean, hemendikan, eta jun Italia bestea, nola izan zen irteera hori? Azkenean, patinaje mundua oso txikia da, eta entrenatzaile guztiak ezagutza dituzu. Orduan, batekin eta besteekin hitz egiten, han ematetzeaten patinatzeko aukera eta ordutegia eta dana, asko zo behar zen, eta entrenatzaileeko behar ziren. Eta ni egin nahi nuena zenez, ara jo nintzen. Eta ikasketa jarraitu zen ditun, edo horta bakarrikan dedikatu zinean, o nola izan? Horreta dedikatu, horreta bakarrikan, uneko egun, Bai. Osa, zure ogibidea izan zen, orduan, ez da? Gutxi gora, bai. Kobratu gabe. Kobratu kamikatxo gama. Baina, karo, egunean, 4 ordu patinatzen, eta beste 2 fisiko, eta hola, azkenian behar dezuan egon buru belarri, ez da? Bai, hori da. Bai, egun osoa. Ondo. Eta gero arratsaldean lan egiten. Eta gero lanian. Bai. Kurtsilloak ematen. Kurtsilloak ematen. Han bertan ere bai? Bai, han bertan, bai. Bueno, hemen, indegu lehendabiziko urratza. Batatak labian sartu, eta gaztan kremantzako, martxan jarri, baratzuria eta tipulina. Eta ingo deuna da, lehendabiziko erreportaia ikustea jungo gea. Zehazki jungo gea, Ñami Friends takosea, Durangon dao, eta ikusiko zu. 100 takoa prestatzituen. Guazen bertara.
Eguerdion, Joseba, zer moduz? Bueno, ni Ismael naiz eta gaur etorri zarete Durangora Ñami Friends Tacos ezagutzera. Ongi etorri! Friends Tacoak izena esaten duen moduan, Frantziatik datoz, frantziar takoak dira, eta bi osagai berezi dituzte. Bata da gaztazko saltsa bat, berezia dana, hemen etxean egiten duguna, eta gero ditu bebai patata frijituak, baina barruan. Oso importantea da barruan eramatea, bestela ez dira Friends Tacoak. Azkenean da gastronomia nasketa bat, batetik handakagu Mexikoko gastronomia direla takoak, eta gero beste aldetik gaztazko saltsa edo frantziar aldetik handatozte osagaiak, ez? Adibidez, gazta bereziak. Nik ikusi nituen batean Marokon bereziki, eta han oso tipikoak dira, eskin guztinetan aurkitzen dituzu, eta probatxerakoan esan nuen, hau Durangon falta da, horrelako zerbait falta da. Lau pausoetan egin dezakezu, bata da lehenengo tamaina aukeratu behar duzu, M edo L tamaina ditugu. Gero, betegarri aukeratu behar duzu, dakagu okela pikaua, kebaba, oiaskoa, vegetala, eta gero, hirugarren pausua, saltsa berezi bat, adibidez andaluz, algerien eta samurai. Friends Tacoez gaitz, baditugu bebai produktu gehiago, adibidez sarrera moduan ditugu tekeinoak, oso arrakastatsuak direnak, jendia oso ondo hartu du eta gero eta gehiago eskatzen dituzte, eta gero ditugu gure hamburguesak. Dakana berezia da, gure Friends Tacoentzako saltsak erabiltzen ditugu, eta toke berezi bat emoten dio. Eta orain, nahi badozue, erakutsiko dizuet nola egiten diren gure Friends Taco bereziak. Hemen gaude, gure sukaldean, eta aurkeztuko dizuegu gehien eskatzen den takoa. Friends Tacoen berezitasuna da bere konfiguragarritasuna, ez? Azteko garin tortin fin bat hartzen dugu, hau dena, eta gero bezeroak aukeratu duen saltsa ipini, adibidez algerien edo andaluz aukeratzen duena. Friends Tacoak Frantzian sortu ziren, gutxi gora bera orain dela 20 urte, Lyonen bereziki, arrakasta handia izan zuten Lyonengo auzoetan, gero eta gehiago zabaldu zen Frantzia osoan, eta gaur egun Frantzia osoan oso arrakastatua da. Gero, gehigarria gehitzen da, adibidez hemen kasu honetan oiaskoa. Okelaren ondoren gehitzen dugu patata frijituak etxean eginda, eta gero gehigarriak. Kasu honetan, tipula kurrutzkarria, txedar gazta eta irugiarra. Eta amaitzeko, frantziar tokia emateko eta azkenengo tokia emateko, sartuko diogu gazta saltsa. Gure gazta saltsa etxean egindakoa da eta sekretua da. Gure bezeroen profila oso zabala da, adibidez dakagu gazteak, kuadrillak etortzen dira ona, familiak, langileak, denetik. Ezagutu duzue gaur gure Friends Tacoak, espero dut gustukoa izatea, eta badakizuen gauden, Ñami Durangon. Agur! Aupa Ismael, eta hoi da hoi prestatu ezuena, ama, hoi janda zizta erra botatzeko ere bai, Bai, pinta gona. Zuek ere bai, holako entrenamentu erra botata geho, zer jate zuen, hola, danetik handa tokatzen zaizuena, o zuen zain, biharko zate hola gorputzo jaukitzeko hola, ez da? Bai, pixka bai, baina, azte burua iritsi eta... Eta venga, txanga, goxatzeko pixkate bai, ez da? Bai. Oso ondo. Mila esker, Ismael, eta aurrenare, zuen zaiongo geha hemen, ikasteko eta goxatzeko. Gurean jarraitu berdego, hemen behitu, Baratzuria eta tipulina izaigu, baina goxatzen, suabe, Guain, behitu, pixka fuerte hasi dala, baina ingo diot, zua jetxi pixkat. Zeratik nahi ondo erregostia, baino ez koloria hartzia, bale? Zeratik gazta saltsa batek bakio kolore marroia eta, ez zaiten beste gustatzen. Nahi suabe, xamurtasuna eta gozotasunatea, baino ez errepuntxu hori. Eta geho, bestalde, indeuna da batatak ja egozitatea ditugu, bakizu telebista magia iteula, eta inbiar deuna da, behitu, bai errezeta honentzako, arit, eta bai honentzako, gazta parmesanua berdet raiatuta, bale? Orduan, dana ez diat ber, bale? Desente berri baino dana ez. Moztu hemendikan, eta hola, gaina, azalaldia hartzen dezu, eta mamila jutezea raiatzen, bale? Eta emango izutena da nik hemen, ontzi hau,
adibidez, eta beste aldetikan, behitu, honek enjungo zea, bale? Vale, Eta behitu, primeran. moztu, eta gero, barrun sartu, eta reki, eta poliki. sala puskata gazetzenean, organikoa botatzen dugu, bale? Primeran. Ikusten den, iten bazu, pusketa bat, ola, sentimetro tardikoa, eta gero beste bat, beste hainbeste, bi hoiekin nahiko eukiko dugu, bale? Primera. Eta hor ja, gero soberen eukiko dugu. Bueno, eta hau esan da, nik ateako tena batata mamila, eta jungo naiz hemen opila prestatzen. Bale, hartuko boltxo bat, dana bertara botatzeko, eta jarraitu behar dugu hemen kontatzen historiak, bale? Bueno, kontatu pixkat, nola dian, bueno, esan dezu binaka iten zen nula zure lehiaketak, Bikoteka, bai. bikoteka, banaka bere xarmadaka zaila izan behar du, baina bikoteka igual zaiagota dana da, ez da? Zaila, ez da bakarrik zure dantza, baizik eta... Dana koordinatu egin behar. Dana koordinatu behar dezu, ez da? Bai. Salto gutxiago egiten dira, salto erresagoak egiten dira, Vale. baina gero beste gauza batzuk daude, adibidez, levantamientos, oza, hola, Altza bestiai, hola, eraman gero botata. Hori da, twist deitzen da. Twist deitzen da. Bai. Osea, elatua bezala, twist. Bai, hori da. O igual elatua deitzen da esaltua bezala. Bueno, ez da. Vale. Baina horita, gero, neskarekin batera patinatu imadezu, eta, bueno, gaza guzti bai. Vale, eta hori guztia. Zenek aukeratzen du zea besti dantza hori iteko, nola kudeatu, nola dantzalde hori, bikoteen artean, edo dakazue, zu guain bezala entrenatzaile bat entrenatzaileak izten dizudana, o nola dijo historia? Entrenatzailearen artean eta gure artean erabakitzen genuen ze abesti erabili. Vale. Eta gero koreografuak genuen, etortzen zana, eta hori, koreografia jarri, oin. Bai. Eta gero gogorra izan behar du, zatik horze, abesti bat jartzen dizue, koreografia bat jartzen dizue, pentsatzen dut, patinatzailean gogoko izan behar dula abesti hori, zatik urte guztia abesti hori entzuten, zenbat bider entzun behar dezu abesti hori. Behin eta berriro, ez dakit, udarantzear, ni programa gutxi gora bera, maiatzan nola egiten genuen, eta gero udarantzear, igual, astero, 25, bider entzuten genuen. Eta orain hasieratik, eta orain erdiko partetik bukaeraraino, eta orain zatika, eta orain, bueno. Imaginatu gero, udalako kantua hori ateatzen dala, dantzan hasiko zinaleko guztietan, ez da? Normalean abesti klasikoak erabiltzen dira, bai. Ados. Bai. Eta hori adibidez izan dezuna, kantu bat aukeratzen dezue, koreografia bat aukeratzen dezue, eta helburua zer da, kantu horrekin, dantza horrekin, urte guztian ibiltzia alde guztietan? Ni pentsatzen segun ze lehiaketa ez da aldatzen kantua, ez da aldatzen... Ez, beti bi programa egiten dira, motza eta luzea. Eta hori demoraldi osoan zehar mantentzen dira. Azkenan praktikatu egin behar dituzu behin eta berriro ondo ateratzeko, o alik eta oberen ateratzeko. Eta demoraldi erdian musika aldatzen bali maezu, normalean dan aldatu behar. Koreografia eta... Orduan zu zaude, eta egiten dezu Espainiako txapelketa, gero Europakoa zoaz, gero Olimpiadeta zoaz, abesti horrekin. Bai, zure abestiakin zoaz. Hori da. Vale. Demoraldi bukaeran ja, erabakitza dezu aldatu, o noiz behinka igual patinatzei batzuk bi urtetan zehar programa bat bakarrik handakate. Eta igual oso ondo jun bazaizu esaten duzun bezala, irabazi eta urten honekin, igual hobeto da urren urteko esaldatu eta berdinakin jarraitu. Karo, o igual berreskuratu. Olimpiadetarako, adibidez Javi Fernandez, izan genuen patinatzaileiko berena, berak azkeneko olimpiadetarako programa bat berreskuratu dintzuen. Vale, igual aurreko urtetakoa edo. Hori da, oso arrakasta pila izan zuen, programa horrekin, eta berreskuratu dintzuen azkeneko olimpiadetarako. Horrela nahikoa, beste zati bat, bat indezu, ez da? Bai. Inbeste bat, bai. Honek desente gazta botako jau, igual finagoa inguain, bale? Pixka finagoa. Vale. Zeatik honek desente gazta botako dio, eta bai, bihar dugu desente bai. Bueno, eta behin esan zen nune bai, patinaje artistikoan badaudela egun txarrak eta besteatu txarraguak, ez da? Bai, patinaje oso zaila da. Zeatika, oso zaila da. Bai, Baina, bueno, bai, egunero patinatzea, erortzea, altxatzea, eta arrakasta pixkat izateko, egun txarrak pasatzen dira. Arrakasta pixkat izateko asko sufritu. Bai, asko sufritu imar da. Baina, bueno, azkenan bizitzarako irabazki irakaspen bat da, osea que... Claro, horrek disiplina asko emango izu, bai, ez da, Horra dibidez, ze urtetan hasten da jendia? Ja oso gaztetatik hasten zeate? Bai, ni berandu hasi nintzen, ni 11 urtekin hasi nintzen. Berandu alda hori, bai, Bai, oso berandu. Baina normalean, adibidez, Rusia eta olako
herritan, Bai. igual lau urtekin hasten dira. Biziletan hasi baino lehen ja patinatzen dira. Bai. Gasto lao, ze. Ia, bai. Katxila, mar. Bai, Claro, eta orduan abantaia dakate horiek gure... Hori da. Hemen igual 8-10 urtekin hasten dira, baina bueno, bai, pixka berandu da. Eta kosta egiten da hemen jendia animatzeare bai patinatzea, ez da erresa, ez da? Igual lagun gutxi egiten dira, bestia... Kiroloso ez ezaguna. Minoritarioa da, ez da? Bai, oso ez ezaguna. Euskadin 2 pista azkagoa, garrikan. Ja, esan desun bezala, nen. Hori da. Eta zu nolatan hasi zinen, nola izan zen zure... Ba, nire arreba patinatzen zuen, ni igeritan ibiltzen nintzen. Eta Mari esan nion, igerikita oso aspergarria zala. Eta esan zian, leire bezala patinatu ingo duzu. Eta esan nion, ez, patinatu ez, leire pila bat erortzen da. Vale. Eta esan zian, orduan igeritetik anetzinan eroritzen ninoa, ez da? Hori da. Tragotxo bat, hola baina... Hori da, eta esan zian, orduan igeri, eta esan nion ez, igeri ez. Eta esan zian, orduan patinatu. Vale, hobe, ya está. Eta esan nion, bale, patinatu. Claro, etzan nahi biliko da, ama alde batetik bestea. Ez da gaina pila patinatzea, pila leku berdina eman, eta... Eta gero, ni hasi nintzen, eta urtera nire arriba utzik entzun. Igeriten hasi zan? Ez. Vale. Eta, orduan, beak utzi, eta zu jarraitu, eta beak etzunin txapelketetan hola arrakastak euki, eta hola ibili, o... Ez hainbeste, ez. Ez hainbeste. Vale. Ezen, ona izan zen, baina ez hainuna. Ez hainuna. Ona, zu garrapata pasa intzen nion, zetzan, zure zarragoa? 6 urte zarragoa, 6 urte zarragoa. Claro, beti anai zarrakiten duena ere gauza erra da, ez da, anai tarreba zarrakiten duena gaztetxoei gustatzen, zego, nire 5. anaia naiz, Bai. Bai. Eta beti, anaia nit biltze zian gauzetan, gure, bai. Claro. Hala izatea. Bueno, zemuzua zorrekin. Bueno. Bihatzak ez agarrapatu, Ez. Hemen zuringoak enduko, gorringoak ark erabiliko dugu, Bueno, eta guain irakasten, eta faltan botatzen dezu hor lehiatzen egotia, ose, batzutan, zuateako zinan piztara de bai, ose. Bai, batzutan bai, baina, bueno. Baina ja oso zarra naiz. Patinatzeko o lehian ibiltzeko. Baina gaztea, izen bat urte azkak, Ari. Bai, 34. 34, eta zarra da patinatzeko? Bai, patinatzeko bai. Eta zein da urte egokila, noizti nuen ibiltzen da jendia patinatzen? Bakarka ibiltzen dianak, normalean, 26-30 urte inguru dituztenan ja utzi bete dute. Bai, Bai, bikoteka igual pixkat gehiago ibili zaitezke, lesio gutxiago jasate dituzte. Vale. Salto gutxiago egiten dira, eta saltoak azkenean belaunentzako eta bizkarrantzako gorratia. Ja. Eta zu orduan guaindikan horre onberko zinean ez da, zenbat denbora da utzi ezula ja. Ja, esan dezu 30 piku arte, 34 abelko zenun guaindikan ibili, ez da? 2019an egin nitun azkeneko Europako txapelketa eta mundu txapelketak. Vale, eta zergatik aukeratu zenun ja guztia, ose? Belaunan operazio egin ziaten, eta bueno, errekuperaketa zaila izan nun, eta ja hor, ja... Zinean bueltatu, zinean kalitatea, zinean nibelea, ose? Hori da, eta ja bikotea beste mutil batekin patinatzen hasi zen, eta bueno, eta hor ja bukatzea erabaki nuen. Eta Aritz, beti bikote berdinakin ibilizea? Ez. Guztira 4 bikote izan dituen. Vale, eta hor zeitea, dibortzioak eta bestiak eta nola izatea, nola izatea bikote gabe. Momentu batean, ikustezu ja etorkizuna ezakazula, eta aldatzea erabakitzezu, bai bestea. Ja, igual baten despuntatu iteuta gora kadi joa, eta bestia ez dakize, eta hor, baina zuk aukeratzen dezu bikote bezala, hor badao baten bat goitikan esaten duna pixka torkesta. Normalen, entrenatzaile artean, harremana dakate, eta esatute, ni neska badaka, ni multi badaka, eta hor hitz egiten da. Froga bat egite duzu, 2 egun patinatze duzu, eta hori, gauza, elementu batzuk probatze dituzu, eta... Konplizidade asko den beharko du, ez da, hor... Gero, hori, hainbeste ordu entrenatuta, pixkat, konplizidade egon da, eta gero txapelketetan, ondora menbertzea, eta... Claro, porque igual oso ondo pistan, baina gero hor bidaiatu, alde batea, entrenatu, aste bat bai, bestiare bai, azkenian... Ordu pila batia. Zan deuna, bikotiakin baina ordu gehiago pasatzen zu azkenian, ez da? Bai. Asko bikote bilakatuko dira hor, ez da? Bai, gertatzen da, bai. Baina gero arazoak da denean, alde batean arazoak da denean, beste aldean bai arazoak egoten dira. Bai. Ai, ama, bizitza hola izatea eta... Bueno, hemen ikusi zue horea, dena elkartu... gorringo bat, behitu nola da hon, guandikan dago pixkat, bigun xabana, baina reposo txiki batekin oso ondo tortzi zaio, eta gero ikusiko zuen oso errezingo ditugu, hasiko gara hemen, horrela ite, baina esku pixkak txikunduko ditu pixkak gehiago, oso errezingo ditugu niokiak, bolatxoak ingo ditugu, eta behin,
irin pixkare botako dugu megainan ez pehatzeko, eta behin bolatxo dakaunean hartuko dugu sardezka, 2 buelta emango eskilo bola, eta hor aurrenengo gnokila, bale? Bolik takiten jungo gea, gero egosteko eta dena presteoteko. Eta hemen bitu, nik eskua zikin eskal lagunduko jazu, behitu hemen barazkia puntxuan daude, bota ardo zurila gainea, osoikan, bale? Bota osoikan, bale? Ezin hobe, hori utziko dugu murrizten, gero parmesan botako jau, eta bukaeran gaztak freskua. Eta ingo deuna da bitartian guain, erreportaia ikustea jungo gea, eta bueltan gnokila prestatu, hoi salteatu, eta krema bukatu. Eta Arit, zurik, gustatzen zaizu kafia? Bai. Amerikarra, o doblia, o utza doblia, o nola hartzen dezu? Kafesnea, normalen kafesnea o bakia. Bueno, gaur ikasiko dugu, Trake Coffee Roasten, zer desbeintasun dakan kafe amerikarrak, kafe dobliakin. Oazen bertara. Kaixo, Ainhoa Iangurena, hemen Trake Coffee Roastersen Gasteizen gaude berriz, eta gaur kafe doblea eta amerikarraren desberdintasunak azalduko ditugu. Ja gaude geure txokoan, gure espresso makinarekin, gaur erakusteko espresso doblea eta amerikarraren ezberdintasunak. Erakusteko erabiliko dugu arabikasko kafe bat, eta hementxen preparatuko dut espresso doblea, eta hementxen amerikarra. Espresso doblea ez da gure portafiltro bakarrekoan tik irtetzen, baizik eta erabiliko duguna da bi irtera daukana. Honek emango digu espresso doblearen ekilibrioa eta zaporea. Amerikarra base berdin eukingo du, espresso doblea, baina ez dugu denboran luzatuko, baizik eta espresso doblearen bezala moztuko dugu denboran, eta gero ur beroa jarraian botako diogu. Gaurkoan erakutsi nahi dizuet amerikarron bat nola egin beharko litzateke. Lehendabizikoz, kafea xehetuta, pixatuta, jarriko dugu. Kafe amerikarra dator Amerikarren eskuetatik batez ere Bigarren Gerra Mundialean izan zen jatorria. Beraiek italiarrek edaten zuten kafeo espresso motzori ez zuten gustoko eta beraz beraiek ur pixkat botatzen zien espresso horrei luzatzeko edarian, baina baita ere intentsitate hori ekilibratzeko eta suabetxoago egiteko. Denbora kontrolatuko dut kafe makinan, eta hor egongo naiz 20 eta 30 segundure tartean espresso doble bat ataratzeko gure amerikar kafearentzako. 27 segundutan moztuta, badaukagu ja gure amerikarraren basea. Orain kristalesko pitxerrean ur beroa jarriko dugu, gure kafeteratik, eta horrela zerbitzatuko genuke gure kafetegian eta norberak nahi duen ura botatzea kafe dobleari, batzuk ur gehiago edo ur gutxiago nahi dute, eta hori bakoitzaren eskura jartzen dugu. Orain, espresso doble bat preparatuko dut. Ikusten duzuen bezala, 2 irteratik irtetzen da kafea, eta horrela lortuko dugu espresso doble ekilibratu bat, nun denboraz ez garen pasatu, eta dultze eta azidotasun eta garratz puntu hori ekilibrio batean egotea lortuko dugu. Ikusiko duzuen bezala, amerikar kafean krema pixkat lehenago joango da, baina ez du esan nahi kalitate gutxikoa denik, baizik eta elaborazioa horrela delako. Kafe amerikarra eta bai espresso doblearen ezberdintasunak espero dut zalantzatik atera izana. Eta, beste dudarik baldin badago, hemen Trake Coffee Roastersen gaude horreik argitzeko. Mila esker eta ongi izan. Hau Painoa eta gora zure aholkuak. Zenbat ikasten dugu kafiaz berekin, beti aholkutxe botatzen da askotan. Bakigu, baino asko argitzi guzu eta eak utzi. Mila esker
eta esan dezun bezala, kezka gehiago dazkana, bertatik pasa eta gehiago galdetzia. Eta kafe goxo batzuk etxean ematen baitu, ze hobeik ez. Bueno, gurean jarraitu berde, hemen txe, ura jarriete osten, vale? Nioki jakiteko, hemen hona iziten, errezi ditugu esan dizuten bezala, hartzen ju naiz horrela xe, bolatxo batin, behin bolatxoa inda da honian, gero hemen irinetan nola pixka pasatzen dut, eta sardezkakin bi buelta matizkiot horrela, eta bani joan nioki egiten. Ni uste razio egiteko nahiko eta soberan dazkaula. Perretxikoan egin behar dugu, bale? Bale. Nik hemen botako etena baratzuri hau golpe bat eman da txikituta, eta gero hemen bi perretxiko mutazkau. Hauek hola egiten dira, behitu, Hartzen dezu hemen dikan, trak, goiti bera, tiratxo kateatzen, eta horrela ingo dugu, bale? Tiratxotan. Eta hau xitakiak dira, xitakiak sustarra oso xamurra dira, osea, ontuen testura bezala kae, baina sustarra gogorra kae, inberdana da, hola, kiribildu, buelta batxo bat eman, eta atera, eta hauek gero, ingoituzuna da, hola, xerrak batzutan, horrela xe, bale? Primeran. Venga, hau zure kontu. Nire kontu. Gio botako dure bai, intxaur batzuk eta maspasa batzuk, goxatzeko, eta bagoaz txerrek etxarraka. Vale, hemen ningo deuna da, ardua murriztu zaigu, gazta botako deu, eta gazta urtutzen danean, esan deuna atera, eta kanpoan krematuko dugu gazta freskoakin. Bueno, leno, esan dezu lesioen bategatikan belaunagatik, gaina izorra zenula, eta hor bertan bera gehatu zara zure ibilbidea. Lesio, zin izaten dira lesio normalenak hor. Ba, oikoina ez zaten da, belaunak. Belaunak. Azkenan hainbeste salto, eta hainbeste tira, eta vuelta, eta... Ja, hor desgastatzen juten dira, ez da? Hori da. Eta gero bai, bizkarreko minasko... Bai, Bai, lesio asko goten dira, bai, azkenan zuzen egun bertzea, hankak atzera bota egiten. Zuzen, hori da, oso ondo. Oso ondo, bai, ama. Eta hor dun bezkarrare bai kargatuta bukatzeko, Bai. Karo. Eta hernia eta alakoak izaten. Bai, Bai. Katxila, bai. Gaina, eske asko entrenatzen dezu, kaina asko sartzen zaio gorputza, ez da? Bai, tope ibiltzeko pila bat entrenatu egin behar da. Eta beti esate, azkenian, eliteko kirolak, ez dira oso osasungarriak izaten, ez da? Batuta, Vale. Eta zezan behar nizun ere, zuk adidez, guain, entrenatzen da ibiltzen zehala, zure gaztetxuak, zenbat zenbat urte daño entrenatzen duzu, zenbat askazu, nola ibiltzen zeate? Txikienak, ni lan egiten klubean, txikienak 8 urte askate, sartzen dienak. Vale. Eta orain dakagu neska bat, helduena, 25 urtekoa. Vale. 25 urte, bai. Eta hauek daude, lehiatzen Euskal Herri mailan, estatu mailan, bat Europara iritsi da, nola... Estatu mailan, normalean estatu mailan dazkagu, eta gero internazionalki ateratzen dena, patinatzaile bat dakagu, Iker Oiarzabal, unibertsitatean egon nintzen mutikoa da. Vale, eta horrekin pentsatzen duzu ze potentia lortzia edo noa nintxiko geha? Pila bat entrenatzen du, ordu pila emate ditu, eta poliki hori aurrera dijoa. Bueno, poliki, ez da? Genian bizita ontan dana bezala, ez da? Azkar da ondo, gaizki. Gauza gutxi, alaek. Bueno, hau ikusizu, ja, urtu zaigu, parmesanua, aterako deu, teitxungo deu pixkate peltzia, beste gaztatxua sartzeko. Vale, hor batutan gogorra egotea, Bai. Batutan gogorra egoten badare, puntxillatxua sartzen dio gorrela, txak, eta kendu iten dio gorrela, bale? Venga, zure kontu, launtza izuteko, vale? Eta, zezan behar nizun, gio, arrobila, badao arrobila, leheno esan deun bezala, ez dala kirol bat jende asko ezagutzen duna, baina badakau arrobila, badakau jende gaztia hor... Bai, txikiak badatoz, bai. Bai, Eta, zenbat irtera daude hontan, badakit hemen txuri urdinen Donostin, jende asko ibiltzen dela hokeien ibiltzen ere bai, hor jende ibiltzen da, patinatzetik ane bai, pentsatzen dut, adar desberdinak egongo diala, ez da? Bai, hori ni egiten nuena, bikoteka, gero beste modalitate, bikotekako beste modalitate badago, dantza deitzen dena. Dantza? Bai, eta horiek ez dituzte salto horik, ez dituzte salto horik espiritarik egiten, eta gero daude taldeek ere bai sinkronizatu egiten da, kurlin ere bai ibiltzen geha, kurlineko talde oso oson bat dakago. Kurlin da, hola, hori da, bai. Zegizton divertigarria izatean. Bai, hori da. Askotetarra baten hor, batzutan izatezu, zertik ez da june matea, beste batzutan bai, ulertu inbiar da gongo hori, ez da? Bai, estrategia pila da. Estrategia asko dago, no? Bai, eta bikoteka dago, Mikel eta Oiane, Unanue Donostiarak biak, eta
eta bikoteka munduko txapeldunak izan zian. Jo, Bai. Etorri zian honea, gure gana, Etorri zian, bai, erakutsi ziguen, gu ezien egin ez da hemen kirol hori hilantze zanik baino, bai, etorri zian honea eta erakutsi ziguen, bere, rastrillo berezi hori eta historiak. Harria pixkat astuna da. Bai, oso astuna. Bueno, zer moduz? Listo. Ederki. Bale, hemen perretxikoa martxan dazkau. Beitu, gauzatiten jarriko zea hemen. Ingozuna da, bertara bota. Ja, berua da baino zain beste. Gazta bota, eta jun honekin lasai, denak rematzen, bale? Dena bota, pixatuta da kauta. Bale, aurre honea, hemen itxengo duna perretxiko konea pasako ditut. Indar pixka gehiago mateko, vale? Bueno, eta lehen esan diazu, zuk bai entrenamentu egite zenitunak, 3-4 ordu izot gainean, gero gimnasioan, baletare bai ikasi behar izan zenula. Bai. Zuk nola kudeatzen dituzu gaztetxoak? Ni pentsatzen gaztetxo olako egurra ez diozula emango, ez da? Lasaiago izango historia, ez da? Ez, hemen ez ditugu hainbeste ordu, gero bai saiatzen gara hori izotz kanpo bai lan pixkat egiten, astean behin gutxienez baleta egite dute, vale. Astean bitan fisiko egite dute, izotz kanpo, hori bai garrantzitsua da, bai izotzean askotan denbora, lantzeko denbora ez dakagu, orduan kanpoan lantze dugu, eta bai lesioak pixkat saiesteko, saiatzeko. Claro, ez proba guztiak gana izotzetan, da golpe gehiegi, eta geho... Hori da. Eta gero batzea pausuak enbede aurrera. Hori da, orduan izotzetik kanpo lan egitea bai garrantzitsua da. Vale. Eta gustatzen zaio gaztetxu gehiago izotzetan egotia, ez da futbolista bezala, ez da beti partidua, ez da? Hori da. Vale. Eta beti salto. Beti salto. Bai, gero piruetak eta pausuak ja pixka gutxago gustatzen dira. Bai, Onda. Eta zein da lehendabiziko saltua ikasten dana? Lehendabiziko saltoa, salto del 3 dizena, vuelta erdia bakarrikan. 180 esateana. Vuelta erdia? Erdi vuelta, oza, erdia bakarrikan. Oza, atzeaka zuaz eta aurreka gelditu. Alderantziz. Aurreka zuaz? Hori da. Atzeaka eroritzia zaiago izan behar du aurreka eroritzia baino, ez da? Bai, baina aurreraka erortzen bali mazea, kutsilla hortzaka eta golpe handiago hartzea dago. Vale. Eta hor zein da gero movimentu arriskutsuena esatezunla, hau da... Oein egiten ari diena, o egiteko aukera ematen ari diena da, mortal, backflipa. Mortal? Mortala izotzean. Hoi izango litateke horrela arriskutsuena. Eta guain hasi dira gauza hori egiten, lehen otzian ez da mortalak egiten hola? Lehen egintzean, baina debekatu nintzuten arriskuaren gatik. Bai, Bai, eta orain berriro permititu egitute. Ja. Eta guain zerak, burua gorraua, okaskoa erabiltzeu jendiak, edo zergatik permititu du, Ez dakit zergatik, baina, orain uste dute, osea, que... Bueno, uste badue, eman inberkazio, azkenian lehiaketetan esartuko da salto hori, ez da? Bai, hori da. Bueno, nola zoaz? Betu ze krema errateazun, Betu, hemen gauza bat. Gehiagi loditzen bazaigu hau, geho ez deu botako nyokien ura. Nyokien ura utziko deu gaztara botatzeko eta kreman puntxua emateko, bale? Orduan, ez bota sekula urori. Guan ingo deuna da gaine hauek. Arrotzen azten dianian, hasiko gea ateratzen, eta zuzenian gaztara botatzen jungo gea. Eta gero, gazta hori ikusten duen nahiko lodi gelditu zaigula. Urpiskatxoa botako dio, bere puntxu emateko, platera aratuko deu, nyokia gaztakin, eta perretxikoak eta intxaurrak gainetik botako eskillau. Inbiar deuna da, itxoin nyokiak egostia, perretxikoak bukatzia iten, eta segituan gatoz, platera aratzea. Zatik gaur egun hasiko da, eta ez dugu demora eman, bukatzeko. Baina, dana zutan dakau, Oantxe gatoz, bukatzea. Ai, ama. Eskerrak, kutsilla berria dazkan, aritzen patinetiak. Oi, ama, hau ez horroztuta zaudek, Claro, hombre, horroztuta egon bar da. Oi, ama, eharra indiu gaurkoan, Patinak inmoztu, aizkorak inmoztutan egon perezia, baino, patinak ingoendik ez. Baitu hemen, Nyoki hau ere bota dio ur pixkat, bitu pixkat gehiago botako jot. Bitu zei kutu hartu duten. Ai, ama. Eta honekin batea, bagoaz, platera aratzea. Honeite, bi huelta. Zuak itxali. Eta, bueno, Aritz, zerbait kontatzeko, jendia animatzeko, norbaitek animatu nahi badu, zuekin patinatzea, zein behar du, nondik noa saldu behar du. Antxuri urdinen probatu,
kurtsilloak badaude, txikientzako, helduentzako bai badaude, baina, bueno. Egunetan edo nola izaten dira historiak, astian zenbat bider edo. Ba, egunero goetan dira, astelenetik ikandera, osea, que ez dakago... Eskusaik ez dago, ez dago. Edo bestela, probatzeko etorri nahi bali maute, ba, area jun, patinak hartu, egun batean probatu, poliki-poliki, ea nola dijo azten, eta... Poliki-poliki, baina jakintzak zue, eroringo zatela, egun horrea, hola, Hoi seguru, ikasi nahi baldin badezu... Ondarrik ez eramatia etxea bezala, ez du existitzen. Garrek, noki txura da garen aia, perezila hemen, pikatutakoa, botako dugu honea, eta hor jarriko jau gainean, goiara dakada ehar bat, horrelaxe, danak egek izangoa, eta eharra batata niokiak indituguna. Bueno, Aritz, hasteko eta behin, jarraitu goxatzen, goxatu arazten, entrenatzen, eta arrobila aurrea ematen, bale? Eskerrik asko torteatik eta zuei horreoteatik. Hemen, gaurko niokiak, batata eta perretxikoekin. Aurra honak.